Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan konputazio jasangarren inguruan hitz egingo dugu. Konputazio azken zerbitzariko konputazioen inguruko informazio ikusiko dugu batez ere, vale? Beraz, inteligentzia artifiziala edo onlineko zerbitzuak, vale? Google Photos, Google Drive, OneDrive, Dropbox, vale? Azkenen en la nube edo horrelako zerbitzuak danak onlineko zerbitzuak dira eta zerbitzarietan oinarritutako teknologiak erabiltzen dituzte konputazioen oinarritutako teknologia, vale? Konputazio jasangarria, vale? Green computing ere esaten zaiona, sistema informatikoen diseinuari, fabrikazioari, erabilari eta antolaketari dagokie haien ingurumen inpaktua minimizatzeko. Eraginkortasun energetikoa, hondakin elektronikoen murrizketa eta teknologiaren bizizikloan praktika garbiagoak hartzea eskatzen du. Azkenean gaur egun ze gertatzen da, argindarrik gabe ezin gara bizi, telefonorik gabe ezin gara bizi, internetik gabe ezin gara bizi, vale? Orokorrean hitz egiten ari naiz. Eta nolabait green computing termino hori erabilizakegu nolabait teknologia erabilita erabaki batzuk hartzea ahalik eta kalte gutxien sor dezagun ingurumenari, vale? Zergatik azkenen onlineko zerbitzu hauek erabiltzea da suposatzen du zerbitzari pila bat izatea. Zerbitzari pila bat izatea zer suposatzen du? Alde batetik, energia pila bat konsumitzea, bestaretik, elektronikako plaka pila bat sortzea, vale? Horrek daukan eraginarekin, azkenen guzti hori, materia guzti hori nondik ateratzen da? Mineraletatik, mineral horiek nondik ateratzen dira, lurretik, vale? Eta azkenen, guzti honek nolabait, ingurumenari kalte desentera egiten dio, green computing honek esaten duena da, jake ez dugu guzti hau alde batera utziko, vale? Saiatuko gara nolabait ahalik eta kalte gutxiena sortzen teknikaz berdinekin, vale? Ingurumenen onurak zeintzuk dira green computingekin? Green computingak onura garrantzitsuak eskaintzen ditu ingurumenerako. Energia kontsumoa murrizten hasita, ekipo eraginkorragoak erabiltzean eta optimizazio praktikak egitean. Iturri berriztagarrietatik datorren elektrizitate eskaria murrizten da eta horrek berotegi efektuko gasen emisioak murrizten ditu. Horrek, klima aldaketari aurre egiteaz gain, energia azpiegituren gaineko presioa arintzen du. Eta giro garbiagoa eta osasungarriagoa sortzen da. Azkenean, hau ekosistema bezalakoa da, lehen esan dizuet, onlineko zerbitzuek energia, elektrizitate asko konsumitzen dute, elektrizitate hori nondik ateratzen da. Segun eta nondik lortzen dugun elektrizitate hori, garbigoa izango da edo ez, bale? Eragin handiagoa izango du ingurumenean edo ez, bale? Energia berriztagarriak erabiltzen baldin baitugu, adibidez, eolikoa edo hidraulikoak erabiltzeko momentuan, ingurumenari nolabait inpaktu txikiagoa nolabait ematen dio, bale? Beste batzuk baino. Vale? Beste teknologia batzuk, energia sortzeko beste teknologia batzuk, CO2 asko sortzen dute, vale? Nolabait, eta klima aldaketari nolabait lagundu egiten diote beste teknologia horiek, vale? Energia berriztagarriak, klima aldaketari nolabait aurre egiten diote. Beraz, alde batetik, energia berriztagarriak erabiltzen baldin baitugu, vale? Onura bat izango da ingurumenarentzat. Beste bat izango litzateke energia hori konsumitzen duten ekipo ezberdinak, vale? Zerbitzariak, ordenagailuak, aire girotuak, sistema guztiak azkenean argindarra behar dute, argindarra konsumitzen duten sistema horiek ahalik eta
energia gutxien konsumitzea gomendagarria izango litzateke, nolabait onura gehiago kartzeko, bale? Oda, efizientzia aldetik askoz hobeagoak izatea. Ez dakit noiz fijatu zareten, baina telebista bat, garbigailu bat, labe bat erosten dugunean, guzti hauek efizientzia etiketa bat izaten dute, eta horrek adierazten duena da, nolabait, konsumitzen duen energia kopuru hortatik, zein ondo edo gaizki aprobetxatzen den energia hori, bale? A letra onenak, efizientzialetik onena izango litzateke, eta okerrena zagit F edo G horrelako baten bat da okerrena, bale? Sistema hauetan ere, gauzak erabiltzenean, geroz eta hobeago, bale? Hau gure etxeetara nolabait moldatzen baldin badugu, zer esan nahi du? Leihoak, bale? Leihoak ze efizientzia daukate, beroa normalean ez du paretatik ihes egiten, bale? Nondik egiten du ihes beroak? Azkenan, leihoetatik, ateetatik, bale? Edo zein zirrikitutatik, bale? Beraz, etxe batean, adibidez, leihoak komeni dira, geroz eta efizientzia altuago izatea, bale? Eta urte batzuk pasata, leihoak gomendagarrian izango litzateke aldatzea, efizientzia hori mantentzeko, ze hori ez da betirako, bale? Materialak dauzkaten ezaugarriek galtzen joaten dira, eta denborarekin efizientzia hori mantendu nahi baldin badugu, aldatzea komeniko litzateke, bale? Gauza da, hori, etxe baten leihoak aldatzea, ez da merkea, bale? Baina, kasu honetan, green computing edo konputazioen inguruen ari gara hitz egiten, bale? Eta azken helburua berdina da, bale? Sistema horiek mantentzeko edo erabiltzeko erabili behar den energia dena behar bezala aprobetxatu dezagun, bale? Eta hortarako sistema efizienteak behar dira, bale? Orduan, eraginkortasun energetiko hori, bale? Lehen komentatzen nuen efizientzia, bale? Hori puntu nagusitako bat izango litzateke, bale? Bestaletik, software jasangarria. Horrek zer esan nahi du? Bueno, azkenean sistema elektronikoak alde batetik pieza fisiko batzuk hardware bat dauka, bale? Baina software bat ere badauka, bale? Softwarea azkenean dira sistemak kudeatzen dituzten programak eta bar. Programa hauek ere programa bat zer da? Egin beharreko pauso lista bat. Vale? Beraz, pauso listari luzeagoa edo motzagoa izan diteke puntu berdina edo helburu berdina betetzeko. Vale? Geroz eta eraginkortasun handiagoa izan, geroz eta denbora gutxiago berri izango du gauzak egiteko, horrek suposatzen du prozesu berdinerako energia gutxiago berri izango duela, eta horrela dana. Vale? Beraz, ez du balio bakarrik sistemak eraginkorrak izatea, baizik eta softwarea ere, vale? Zentzu horretan, diseinatuta egon behar du, behar bezala funtzionatzeko. Gauzak erdizka egiten baldin badia, erdizka funtzionatuko dute, vale? Hondakin elektronikoen kudeaketa. Hemen ere ze gertatzen da, gaur egun, aparatu gehienak bateria batekin datoz, eta kasu gehienetan bateria hori ez dauka aldatzeko aukerarik, bale? Gaur egungo produktuak, merkatuan bateriakin dauzkagun produktu gehienak, erabili eta botatzeko pentsatuta daude, bale? Ez daude pentsatuta konpontzeko bateria aldatzeko, bateria ondatzen denean bateria berri bat jarrita listo, bale? Horrek zer esan nahi du, geroz eta hondakin gehiago dauzkagula, eta hondakin horiek behar bezala kudeatu behar dira, ahalik eta gehien material horiek berrerabiltzeko, bale? Eta ez nolabait behin erabilita betirako deuseztut, bale? Beraz, hondakinak behar bezala kudeatu behar dira, ahalik eta gehien
berrerabiltzeko edo erabiltzeko, bale? Eta horrek ere, onurak ekarriko digu guztioi, bale? Ingurumenari batez ere. Datu zentru iraunkorrak. Elektronikarekin gertatzen den bezala, bateriak ez dira arazo bakarra, bale? Elektronika ez da betirako produktu bat, ez da metal bat, eta, horietako zati batzuk, denborarekin, berdin dio erabili edo erabili, ondatu egiten dira, erabilpenaren arabera, lehenago edo beranduago ondatu egingo dira, vale? Beraz, adibidez, telebistak edozen, edo ordenagailuak, edozen aparatu elektroniko gaur egun zulotxo asko dauzkate, zulotxoiek refrigerazioa, hau da, temperatura behar bezala mantentzeko erabiltzen dira, airea hartu eta botatzeko, vale? Eta horrek esan nahi du, zulo horiek tapatzen baitugu, suposatzen du, temperatura igo egingo dela, eta temperatura altuagoarekin, elektronikak ez du behar bezala funtzionatzen, bale? Eta hotza handiarekin ez da, bale? Beraz, nolabait elektronika guztiak funtzionamendu egokirako temperatura batzuen artean erabili behar dira, temperatura tarte horietik kanpo, funtzionatu dezakete, baina ez behar bezala eta kasu askotan ere ondatu egin daitezke, bale? Beraz, datu zentro iraunkorrak erabiltzea suposatzen du, erabili behar diran gauzak, material horiek behar bezala diseinatuta egon behar dute, bere funtzioa behar bezala egiteko, epe luzean lan egiteko, vale? Eta ez epe laburrean lan egiteko, eta ondoren aldatu eta berriak jarri eta listo, vale? Horrek ere zer suposatzen du? Diru gehiago. Logikoki, normalen horrelako ezaugarriak dauzkaten produktuak ez dira merkeak izaten, eta horrez dago aukerarik. Oda, zerbitzu hori korreo elektronikoa izan baldin badugu, emaila izan baldin badugu, zerbitzariak, datu zentroek beharrezkoak dira. Bestela ez dago ez emailik, ez beste zerbitzu asko, WhatsAppa ere ez. Vale? Eta ez dago asko pentsatu beharrik. Zerbitzu horiek izan baldin baditugu, klima aldaketarik izan ez, klima aldaketa badago, vale? Baina okerrera asko joatea nahi ez baldin badugu, horrelako gauzak egin beharra daude, gauzak erabili izateko eta nolabait klima aldaketa hori pixkat dagoen moduan mantentzeko, ja ez dut esaten hobetzeko, mantentzeko, bale? Eta, konputazioa odeian, azkenen dana lotuta dago, bale? Beraz, pixkat zentzuz jokatu behar dugu, horrelako gauzak erabiltzen eran beharrezkoa da horrelako egin behar dugun erabilpen hori, beharrezko da erabilpen hori egitea, beste modu baten egin daiteke, bai ez. Ze azkenean pertsona batek bere bizitzan bere erabakiak aldatuta ez du zertarako balio, bale? Baina danok gauza berdina egiten baldin badugu, orduan aldaketa hori bakoitzaren pitxin hori gehitzen baldin badugu, aldaketa azkenen nabarmena izango da, eta horrek bai eragina izango du guztion ingurumenean eta klima aldaketan, eta bale? Baina bakar batzuk egiten baldin badute, aldaketa hori ez du zertarako balio, bale? Hori ere aipatu beharra dago. Bueno, oraingoz zalantzarik planteatu ez dira zuenez, aurrera egingo dut orduan. Bale, konputazio jasangarrien onurak, karbono aztarnen murriztea, bale, lehen aipatu dugun bezala, energia berriztagarriak eraitzen baldin ditugu, karbono aztarn hori txikiago izango da, bale, energia berriztagarriak ez dute nolabait inpaktu hori kliman eta onura bat izango litzateke, ezta. Kostuak aurreztea. Azkenen lehen aipatugu. Datu zentro iraunkorrak lehen esan dugunean, hau da, bertan dauden zerbitzariak, makinak, sistema horiek epe luzera erabiltzeko pentsatuta baldin badaude,
horrek ere suposatuko du alde batetik kostua aurreztea, bale? Ze ekipo berriak ez ez dira erosi behar hain bizkor, baina bestaldetik energian ere, energia gutxiago konsumitzen baldin dituzte sistema guzti hauek, azkenean horrek ere diru asko aurrezten du sistema bera mantentzen eta erabiltzen, bale? Orduan, zentzu horretan ere diru asko aurreztu daiteke. Gero, eraginkortasun operatibo handigoa. Azkenengo, zordina eta irudi korporatibo positibo. Azkenean, hau marketing hutsa izango litzateke, bale? Azkenean, ingurumenari begira erabakiak hartzen baldin baira, korporatiboki, bale? Gauza positibo bat bezala hartzen du gizarteak eta jendeak orokorrean, bale? Azkenean, behin eta berriz, gauza berdina da, bale? Desabente haiekin jarraitu baino lehenago, azkenean, ez dakit orain, adimen artifiziala, inteligentzia artifizialarekin zerikusia dauzkaten proiektu asko ateratzen dira mundu mailan, bale? Espainia adibidez, Zaragoza aldean okerrez banago, Aragoien, zerbitzariko edo datu zentroetako asko montatu nahi dituzte. Zergatik hor eta ez Sevillan? Sevillan adibidez, energia aldetik, energia berriztagarriko plantak sortu ditzazkezu, ze eguzki ordu asko daude. Bai? Baina ze gertatzen da, temperaturak ere oso altuak dira. Lehen esan ditzuet, elektronika munduan, ordenagailuak edozen elektronikako aparatu bat behar bezala funtzionatzeko temperatura batzuen artean egon behar dira, eta horrek suposatzen du datu zentro guzti hauek azkenean datu zentroak zer dira, ordenagailu pila bat montatzen dira, armairu batzutan esan ezagun, edo balda batzutan, eta guzti horrek azkenean zentro datu batzuk osatzen dute. Eta horrek zer suposatzen du? Horrek suposatzen du datu zentroek egunean 24 ordu piztuta egon barra dukate zerbitzua emateko, astean 7 egun, egunero, deskantsurik gabe. Horrek bai edo bai energia konsumitzen du. Hau da, zuk denda atera erostera alin bazoaz, astenetik ostirara arazo gutxi izango dituzu. Igandean baldin bazoaz, itxita egongo da. Hor, badaude tarteak, denda itxita zerbitzu hori ez dago, itxita dagoelako, gauza da hemen datu zentro hauek ez daukate deskantxorik. Egunean 24 ordu lanean daude, urteko egun guztitan. Eta horrek suposatzen du, bai edo bai, energia konsumitzen daudela egunero momenturo. Energia beharra daukate. Eta guzti honekin lotuta, konsumitzen duten energia kopuru hori, beti ez da berdina. Lehen aipatu temperaturen gaia, horrek zer esan edu. Sevillan, ez dakiz ze temperatura izango duten abenduan, baina segura asko ez dira izango 5 gradu, askoz gehiago izango dira. Eta udan 40 gradu inguru izaten dituzte egun askotan. Horrek zer esan nahi du? Aire girotua jarri behar dela sistema guzti horientzat, freskatzeko, lehen aipatzen genuen temperaturein artean mantentzeko, eta horrek suposatzen du, temperatura horretan mantendu ezkero, beren funtzionamendu hori, egoki izango dela, energia behar bezala konsumitu dute, ez gehiago ez gutxigo, eta bar. Orduan, horrek ere, suposatzen du, datu zentro hori Sevillan jartzea edo Finlandian jartzea ez dela gauza bera. Zergatik, Finlandian temperatura altuena urtean zehar, izango dira, 25 gradu maksimoa, eta urtean 4 egun, hola ez dakit, datuak behiratu esaten ari naiz, baina temperatura minimoak zeintzuk izango dira. 40 gradu zerazpitik, segun eta ze zonatan, esan diteke, baina lehen esan ditzuet, beroa ez da ona, baina hotz asko ere ez da ona, beraz, datu zentroek jartzeko variable asko aztertzen dira, eta horietako bat izaten da
bertako klima, temperatura zen izaten den, normalean ze temperatura, maksimoak eta minimoak, ze horren arabera energiaren kontsumoa ere igo edo jaitsi egingo da. Vale? Beraz, azkenean faktore asko aztertu behar dira, datu zentruak non jarri, eta bar. Orduan, guzti hau hobetzeko proiektu asko egiten ari dira enpresa askoren partez, bale? Google adibidez, Microsoftek ere, bale? Microsoftek bere garaien orain dela urte batzuk okerrez banago Eskoziako kostan, iparraldean, kaxa bat, esan betu, kaxa bat, bale? Kapsulantzeko, submarinoantzeko txiki bat hor uretan sartu zuten, eta azketun datu zentru txiki bat zen hori, bale? Baina bertan sartu zuten ikusteko ea zerbitzariak datu zentru hori klima horretan ze abantaila edo desabantaiak zeuzkan, bale? Bere ikerketa egin zuten eta energia aldetik, energiaren kontsumo aldetik ikusi zen, kasu horretan, Eskoziako iparraldeko urak oso nahiko freskoak dira batez ere neguan eta horrek asko laguntzen zuen nolabait sistemaren energiaren kontsumoan, bale? Hau da, ere giroturik ez zaukan beharrik, ze sistemak nahiko fresko mantentzen ziren, eta alde hortatik energia asko aurrezten zen, bale? Horrelako proiektu asko egin dira enpresa ezberdinen partez, eta hemendik urte batzuta ez dakigu zer gertatuko den, baina argi dagona da, datu zentruak energia asko kontsumitzen dutela, horrekin ez dago zalantzarik, eta kontsumori aliketa gehien murriztu egin behar da. Alde batetik hori dirua aurreztea dalako, eta bestetik energia aurreztea suposatzen baldin badu, horrek ez da bakar dirua aurreztea, baizik eta klima aldaketan nolabait ere laguntzea da. Eta lehen esaten genuen bezala, marketing aldetik, oso itxura ona da, klima aldaketari nonabil laguntzea. Desabantaien artean ere, badaude desabantai asko, energiaren kontsumoa, odeian, hau ere lehen aipatu dugu. Odiko zerbitzuak eta plataforma digitalak mantentzen dituzten zerbitzarien eta datu zentroren azpiegiturak, energia kantitate handiak behar dituzte funtzionatzeko. Energia eskaera hori iturriez berriztagarrietatik dator askotan, normalean, eta horrek nabarmen laguntzen du karbono emisioen eta klima aldaketetan. Azkenean, energia nondik ateratzen da. Zentral nuklearretatik, segun ze herrialdetan, Frantzian ere zentral nuklear asko erabiltzen dituzte, baina beste herrialde batzutan zentral nuklear gutxi dauzkate, Espainia bezala, eta hori ez badaukera bat, energia berriztagarriak datu zentru hauek erabiltzeko, ez dira egokinak zergatik, ze energia berriztagarriak ez dira konstanteak, lehen esan dugu, datu zentruak 24 ordu egiten dutela lan, 24 ordutan behar dut energia, eta energia asko, Eguzkiaren energia egunan zehar badaukagu, gauean energia hori ez daukagu. Haizearen energia baliteke egunez eta gauez izatea, baina ez dakigu noiz edukiko dugun eta ez daukagu momenturo energia hori, Gero, uraren energia hori, hau da, zentral hidroelektrikoak ere badauzkagu, baina kasu hortan ere, ura ez daukagu edozein momentutan erabili nahi dugun ur kantitatea, beraz, ezin dugu energia hori edozein momentutan etengabe erabili, beraz, geratzen diren aukerak ez dira ekologikoak. Zoritxarrez. Eta lehen esan dugu, energia asko konsumitzen dute datu zentroek, beraz, non jarri oso ondo aztertu behar da, alik eta jasangarritasun handiagoa izateko sistema berak. Edo kontzeptuak esan ezagun. Gailu elektrikoen fabrikazioa, hau lehen ere gainetik aipatu dut. Gailu elektronikoen ekoizpen masiboak, baliabide naturalak ateratzea eta modu intentsiboan erabiltzea dakar. Baita hondakin elektronikoak sortzeare.
Gainera, fabrikazio prozesuen kutsatzaile kimikoak aska ditzakete eta airea, ura eta lurzuera kutsatzen lagun dezakete. Elektronikak elementu kutsatzaile asko dauzkate, vale? Oso toksikoak dira gainera. Batez ere bateriaren zati horiek, vale? Eta horiek behar bezala bertziklaten ez badira, kontaminazio hori lurrara da, lurretik urera eta beste elementu askotara. Vale? Beraz, gauzek ere kontuan izan behar dira. Eta, garai batean telefonoak 4-5 urte erabiltzeko aukera bazegoan, gaur egun, 2 urtez behin, 3 urtez behin, telefonoa ia aldatu beharrean gaude, vale? Ze bateriak ez dut aguantatzen, bateria aldatzeko aukerarik ez dago, badaukagu internetez edo bateria bat erosteko aukera, baina gero instalatzeko ez da erraza izaten, prozesuan gauza asko apurtu egin daitezke, eta apurtu ezkero telefono azkenan ia aldatu beharra dukazu, beraz, merezi du bateria aldatzea? Ez du merezi. Vale? Ez du merezi, eta hori aldatu daitekenean, ze esaten dizue, dispositibo askotan zuzenean, ez daude pentsatuta hortarako, ez dira bateriak saltzen, eta azkenean aparatu handatzen denean, zakarrentzera botatzeko egoten dira, gehiengoak. Vale? Gare batean kable bidez bateria gabe etortzen ziren, kable bidez konektatzen genitun argindarrera, eta behar genuen konektatu, eta puntu, eta ez, hau da, arazo bat, arazo hori ez genokan, bateriako edozen arazo nolabait ez ziren existitzen horrelako sistemetan, vale? Beraz, nik komendatzen zuena da, aldenean, beharrezkoaz baldin bada, bateriako produktuak ez erosi, ze azkenean, aparatuak ondatzen direnean, ia zuzenean zakarrontzera joan beharko dute, vale? Besteak ordea, konpontzeko aukera handiagoak izaten dituzte, vale? Batez ere, elektronikako ezagupen handiak ez dauzkaten pertsona horientzat gehiengoak direla, vale? Azkenean elektronikako ezagupenak dauzkatenak, aparatuak irekitzen dituzte, plakak aldatzen dituzte, beraien plakak ere diseinatu eta fabrikatu ditzazkete eta gero aldatu eta konpondu, vale? Baina hori ez da gehiengoen aukera bat, beraz, hori ez dugu kontuan izango. Desabantaila gehiago, merkataritza elektronikoaren bidalketa eta logistika. Merkataritza elektronikoaren eta hazkundearen ondorioz, salgaien garraiak gora egiten du mundu mailan eta horrek aldi berean ibilgailuen eta erregaien eskaerari handigoa da. Jarduera logistikoa eta hazkunde horrek airea kutsatzen eta trafika itotzen laguntzen du, batez ere, hiribunetan. Azken lehen esentzio eta ekosistema bat bezala da, produktuak gutxi irauten baldin dute berriak behar dira, berriak behar baldin dira horrek suposatzen produktu berriak erosten direla, produktu berriak erostea suposatzen du material gehiago lortu behar direla, materia horiek nun baitetik ateratzen dira, produktuare sortuta dagoenean produktua bidal egin behar da puntu batetik bestera, horrek suposatzen du garraio gehiago suposatzen du energia gehiago konsumitzea, berdin dio zentzutan elektrikoa edo petrolioa, baina energia gehiago kontsumituko da, eta, energia elektrikoa izan da ere, ez dakigu energia elektrikoari datorren, beraz, energia elektrikori beti ere ez da garbia, bere sorrera, beraz, energia hori sortzea ere kutsaura gehiago kartzen du, eta azkenean, hau ziklo bat da, eta gauziak ere argiak behar dira, beste gauz bat da, hori axola egun, pertsona bezala, gizarte bezala, edo ez. Baina hor, ez gara sartuko hitzaldi honetan. Parte hartu duten enpresak, Google, nabarmendu behar da, Google izan dela bere datu zentroetan praktika jasangarriak hartu dituen lehen korporazioetako bat. Horretarako, alternatibo interesgarriak erabilitu, ala nola, hozte eraginkorra, ala nola, itsasoko ura erabiltzea, Finlandian kokatutako zerbitzarien temperatura jaisteko adibidez. Hori, azkenean lehen esan dugu, datu zentru bat ordenagailu asko dira, horrek ere bero asko sortzen du, beraz, kanpoan bero gehiago, bero gehiago dago zati hortan edo sistemako ataloietan, beraz, gomendatzen dana edo komeni dana da, azkenean sistema hauek
klima hotzetan jartzea, ze klima hotzoiek nolabait laguntzen diete temperatura horiek pixkat freskoago mantentzen, energiarik nolabait kontsumitu gabe, bale? Ze azkenean, kanpoaldean daugaun klima horretaz baliatuz, temperaturak jeitsi ezazkezu, bale? Kasu horietan. Beraz, horrelako proiektu asko daude, Google horietako bat izan zen, bale? Microsoftek ere horrelako hainbat proiektu edo batez ere investigazio moduan, bale? Proiektu asko egin dituzte, gauza da ez dakitela beraien zerbitzaritan gero aplikatu izan dituzten edo ez. Bale? Baina, azkenan danak aplikatzen dituzte horrelako teknikaz, lehen esan dugu. Guzti honek energia asko aurrezten dute, energia asko aurreztea da, diru asko aurreztea. Eta horrelako enpresei axola zaiena zer da klima? Ez, bale? Gauzak behar dean bezala esan behar dira. Klima gutxien axola zaiena da, axola zaiena enpresa bezala da, dirua irabaztea, bale? Eta energia aurreztea da, dirua irabaztea, bale? Asko gaina, ze datu zentroek energia asko konsumitzen dute. Kasu honetan, Facebook Iowan datu zentroak sortzeko ahalegin handia egin du, bale? Energia kontsumoarekin zerikusia duen guztian eraginkorragoak izateko, bale? Ekipo horiek zerbitzari pertsonizatuen diseinuak erabiltzen dituzte. Energia kontsuma murrizten dutenak eta horrela bere energiaren ehunekoen berriztagarria izateko helburua lortzen laguntzen dute. Kaso askotan ere horrelako plantak zer egiten ere dira? Hortik gertu energiko plantak sortzen dituzte. Batez ere, eguzki edo energia fotovoltaikoa nolabait, hor planta txiki batzuk jartzen dituzte, aldik eta energia gutxien konsumitzeko, berriztagarria ez den beste horietatik. Kasu honetan, Telefonika energia administratzeko hainbat irtenbide ezarri ditu zentru bakoitzean, energia eraginkortasuna hobetzeko eta mundu mailan dagoen mugimendu ekologiko berriarekin bat egiteko. Hemen Telefonika dauzkan datu zentroak broma bat dira. Benetako datu zentroak Google, Microsoft, Apple, Amazon, horiek dira benetako datu zentroak, datu zentru oso handiak, Telefonika dauzkan datu zentroak ere, beroak sortzen dute, energia asko kontsumitzen dute, bai. Baina beste horiekin alderatuta ez dira ezer, oso txikiak dira. Baina, datu zentro dauzkan edozen enpresak horrelako teknikak aplikatuko dituzte, lehen epatitu dugun gauzoiengatik. Batez ere, energia aurreztea, dirua aurreztea lako. Eta dirua aurreztea da, dirua irabaztea, basikamente. Orduan, gauziek oso kontuan hartzen dituzten enpresa guztiak. Berdin dio datu zentroren tamaina. Gauza da geroz eta handiago, geroz eta bero gehiago, eta geroz eta energia gehiago konsumitzen dute. Beraz, hauek energia aurreztea bali dute, energia asko aurreztuko dute. Labur bilduz, green computing teknologia eta ingurumenaren etorkizunerako ezinbesteko joera da. Praktika iraunkorrak hartzeak planetari mesede egiteaz gain, abantaila ekonomikoak ere eskaintzen dizkio epe luzera. Konputazio berdegorako urrats bakoitzak mundu garbiago eta eraginkorro bati laguntziaz gain. Eraginkortasun operatibare hobetzen du. Baina, hau ez dago bakarrik enpresen esku, hori ere argi izan behar da. Ze gertatzen ari da ez, bideojokuekin orain arte, kontsola bat genukan, ordenagailu bat genukan, eta jokua bertan exekutatzen zen, gure ordenagailuak edo gure makinak egiten zuen lan hori, eta gure pantailan ikusten zen. Nora eraman nahi gaituzte, joku hori gure ordenagailutan edo gure makinetan ez exekutatzea. Online exekutatzea, eta horrek suposatzen du, lehen esan dudan bezala, datu zentru bat, bai edo bai, egon beharra daukela energia konsumitzen. Berdin dio, erabiltzen dugun, edo ez dugun erabiltzen. Edo pertsona batek erabiltzen duen, edo 2 milioi pertsonak erabiltzen duten zerbitzu hori. Berdin dio, energia minimo bat kontsumitu beharra dauka. Hori bai, pertsona asko erabiltzen bali dute, energia gehiago kontsumituko du. Baina makinak piztuta bakarrik, energia asko konsumituko dute datu zentroak. Beraz, gure esku dago horrelako sistemak erabiltzen ez baditugu,
bale? Nolabait ingurumenari edo klima aldaketari nolabait lagundalizateko, gure esku dago ze zerbitzu mota erabiltzea, bale? Beraz, gure esku ere zatitxo bat ere badaukagu, bale? Oso handia ez bada ere. Bueno, mila esker gaurkoan hemen egoteagatik, ikusten dudanez, zalantzan dirik ez daukazue, beraz, urrengo batean ikusta espero dugu, badakizu astero gai berri bat lantzen dugu itzaldi hauetan, hau izan da gaurkoa, bale? Gaua, urrengo gaiak edo urrengo itzaldi hauek konsultatu nahi baldin badituzue, beti bezala, Gazetaguneko webunean daukazu informazio guztia, bale? Bueno, mila esker eta urrengora arte. Agur!